emaitza pozgarria dira, benetan, ikusten da, ekosistema sozial eta ekonomiko den Nafarroko ekosistema hori, Europako gena, ez? Haren barruan dauka Europako parte hartzea. Guretzat importantea da, ez da bakarrik erakundea, baizik eta enpresak, teknologiko zentroak edo unibertsitateak parte hartzen dute, ez? Proiektu horretan. Orokorrean, osotan, 452 proiektua dira, eta hor 678 Nafar enpresak edo Nafar parte hartzen ekosistema horretan egoten diren, ez? Eta, printzipioz, 178 milioi euro, osotara, ez? Hori sartzen dute proiektu horretan. Guretzat importantea da, alde batetik zenbakiaren apartez, non parte hartzen dugu, ez, Nafarrak, eta batez ere partzen dugu programak ikerkuntza eta IGDI parte hartzen duten programak, ez? Gero Erasmus programa ere oso importantea da, eta POCTEFA eta LIFE programa, badakizu klima aldaketaren programa dela, ingurumenari buruzko programa dela, eta hori da programa importantenak, ez? Parte hartzen dugun. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.